Bueno, harritu nau, gehien bat atzo Jonan Fernandezek eginiko planteamendua oso egokia iruditu zein zaigulako, ezta? Eta egokia deritzotenean da ardurak inoren gainean, buru gainean jarri gabe guztion gainean jarri zituen. Azken finean gutako norberak egin beharra dauka, egin beharreko esfortzua bizikidetza plana aurrera ateralizateko. Herritan, udaletxetan, herritan oraindik mina handia dago, oraindik distantzi handia daude, arresi handiak daude eta pixkanaka arresi horiek bota egin behar ditugu. Eta bota behar ditugu ez besteari edo parekoari arrazoia kenduz edo emanez, baizik eta norberak bere planteamenduak aurrera atereaz eta norberak egin dezaken guztia eginez. Eta momentu honetan eta desberdindu behar da baita ere alderdi politiko guztiek ez daukagula ardura berdina, baina horretaz gain bakoitzak daukan ardura gainditu behar du, planteatu behar du eta nolabaiteko planteamendu irikigoak eta zabalagoak eta eraginkorragoak gizartearekiko egin behar dituela.